Bueno, arratsaldeon, ongi etorriak gure beste saiotako batera. Gaur gurekin dakagu Josu Etxezarraga Ortuondo, Miguel de Aranburuko kide eta aspaldiko adiskide. Josuk lizentziatura lortu zuen oindela urte batzuk, 2003an, eta doktoregoa 2017an izan zuen. Bere gaien artean, baude gai diferenteak, bai burdinarekin zerikusia dakatenak, Euskal Herriko gai diferenteekin zerikusia dakatenak. Gaur, omenaldi txiki bat egingo digu, Gipuzkoako izenaren agerpena, probintzia bera, ezta. 1000 urte pasa dira, eta 2025an, bizkat omenaldi txiki bat egingo digu gaur, zer nolako aldaerak egon dian lurralde honetan, eta nola berrantolatu dan, eta gauzoien inguruan, Josuk gaur hitzaldi interesgarri bat botako digu, eta eskertzen diogu gaur etorri izana, eta tira, ongi etorria, mi esker etortzearren, eta hitza zuretzako. Agian, etorri garenak ikusita, agian hemen mai inguruan jarritan nahiko izango litzake, baina, handik egingo dut hitzaldian nahi goizuti, ez dakit, gauzak adirazteko igual erreztasun handiagoa dukatelako. Eskerrik asko etortzeagatik, egia esateko, gaurko udaberri egun honekin, gusturago agian kalean, baina, bai, nik alde batetik enuen nahi hitzaldi hau izaterik errepikapen bat, jakin duzuen bezala, Santelmo Museoan erakusketa bat eginda gai honen inguruan, 1000 urteko hau ospatzeko, nolabait, edo goratzeko, eta hitzaldi bat ere eman nuenan Gipuzkoaren erdiaroko hastapenei buruz edo. Orduan gaur nahi nuke egun hortan aztertu edo landuen dituen beste gai batzuk pixka bat sakontxeago lantzea. Eta ez da ere, esaten dizudan bezala, nuke nahi errepikapena izaterik erakusketan bertan ikusten diren gauzena, eta orduan nahi nuen baita ere, izenaz eta izanaz ari garela, Gipuzkoaren izana gaur zer den ere pixka bat hausnartu edo. Historia gaurko egunera ekartzea, eta agian gero gainera pixka bat gure artean ere hitz egiteko aukera izango dugu gai horri buruz, eta bakoitza bere iritzia eta eman eta bar. Orduan, hasiko naiz pixka bat, hasiera batean izena zitziteko. Gipuzkoa izena zer adierazten du edo zer esan nahi du, eta nire naiz filologoa, ni binatek esan duen bezala ni historialaria naiz, baina derrigor, filologiari buruzko gaietan edo aritu naiz, gai hau lantzeko, ez da Gipuzkoaren izena hau nondi datorren. Orduan nik batez ere ez dute aztertuko edo eztabaidatuko filologiaren ikuspegitik, ze hor nik ezer gutxi esan dezaket. Baina filologoak esaten duten hori historiaren argitan nola interpretatu daitekeen, edo zer gehiago zehaztu dezakegun Gipuzkoa izenaz. Batez ere, ez dagolako bat ere argi Gipuzkoa izenaren esan nahia. Bakoitzak bere, ikerlari ezberdinek bere teoria dituzte, eta horiek azaltzen saiatuko naiz, eta gero pixka bat nire iritzia ere emango dut. Gipuzkoaren izenaz nondi datorren edo, ez da gaurko intereseko gai bat bakarrik, ezik eta aspalditik eta landutako gai bat da, edo behintzat galdera hori beste batzuek ere aspalditik egin dute, ez da. Eta hemen daukagu Juan Martínez Zaldibiaren Suma de las cosas cantábricas liburu horretan, berak eskuizkribua idatzi zuen, baina gero argitara eman gabe gelditu zen, 20. mende hasiera arte, Fausto Arezonak eman zuen argitara, eta eskuizkribu horretan aipatzen du bai Gipuzkoa eta bai Bardulia, nolabait Gipuzkoan erromatarraren garaian zegoen jende taldearen izena, nolabait Gipuzkoarekin erlazionatuz, ezta? Eta, Juan Martínez Zaldibiak ematen duen azalpen hori da bere garaian Gipuzkoari buruz eta Gipuzkoarrei buruz
edo garai hartako Gipuzkoarren nortasunari buruz zeuden ideia horrekin bat zetorren azalpena, da, berak ematen duena. Eta horregatik esaten du, gazteleraz, esaten du, Bardulia tiene la etimología behar du leia, que en español significa ama la porfía, aludiendo a ser tan porfiados y constantes en la guerra. Hau da, oso lehiakorrak direla eta gerrarako zaleak direla, bai? Gerra zaleak direla Gipuzkoarrak. Horregatik, Bardulia, hortik omen zetorren, Zaldibia batxillerraren iritziz. Eta Gipuzkoa zari dela, esaten du, Gipuzkoa, algunos dicen que su etimología es Gepuzka, que suena una bravosa amenaza al enemigo. Nosotros te haremos pedazos. Y así quiere decir despedazador. I puska, esaten du, i puskatuko hau edo i hautsiko hau, ezta? Eta hori badator, Barduliaren izen, bere interpretazio horrekin, hau da, bertan Gipuzkoarrak bizi ziren pertsonak oso borrokalariak zirela eta borrokarako preste dela. Gero, azalduko du gero gehiago, zergatik esaten duen hori Zaldibia batxillerrak. Baina, esan dezakegu, ikuspegi hau gaur egun filologia zientzia disiplina bat denez, gaurko ikuspegitik ez duela inongo zentzurik honek ezta. Pixka bat badoa, Larramendirik egiten zituen etimologia horien hildo berean edo, pixka fantasia erabiliz eta norbere interpretazio pertsonal bat, garai hartakoa. Horien artek egiten du pixka bat saiakera bat, pixka bat filologiaren aldekoagoa nolabait esateko. Egiten duena da, berak eztabaidatzen du Gipuzkoa hitzak hasierako G hori, edo G hori baduen edo ez, berezkoa duen edo ez. Eta hor esaten du, latinez esaten du, Ipuzkoam hispanica lingua Gipuzkoan vocat prefijam consonantem G, quam etiam aliis cuibus dan nominibus a vocali incipientibus adere solet. Hau da, ohikoa dela, gazteleraz eta Gipuzkoan, erderaz normalean, bokalen aurretik G hori jartzea. Adibidez, esaten du, enim huevo pro ovo, hau da, huevo, bai? Hau da, hasierako H hori, G bihurtzen dutela. Huerta pro horto, bai? Hau da, hortua edo, huerta. Huesa pro ose, hau da, ezurrak, bai? Huesos, huesa. Huesa pro fosam, bai? Fosam, hori askotan agertzen da adibidez, huesa da, askotan elizetan ezurrak botatzen zituzten hobi komun moduko bat, edo ezurrak gordetzeko olako utxune bat, nolabait esateko, eta horri esaten du, fosam, osam edo huesam, huesa hori, huesa dela. Oska, Huesca hiria ere, Huesca, gez, eta abar. Orduan, esaten bere ustez, G hori, kontutan ezartzekoa da. Berak gerturatzen da filologiaren ikuspegitik, baina bere irizpideak gaur egun ez daude, gaur egungo filologo batek luke erakurketa horrela egingo, ezta. Hala ere, Gipuzkoak G hori berezkoa duen edo ez, eztabaida hori mantenduko da, edo gaur egun arte iritsiko da ikusiko dugun bezala. Hala ere, filologia ez aparte, zer esaten du izenaz? Berak esaten duena da, jartzen duen bezala, i vocale mincoatum reperitur, oda, i dala bere berezko lehenengo letra edo, lehenengo izkia. Eta esaten duena da, azapen batzuk ematen ditu, Gipuzkoa, Ipuzkoa agertzen dela lehenengo, Baionako Elizbarrutiko mugak edo ezartzen direnean dokumentu apokrifoa da, baina berez datazioa 10. mendekoa da, naiz eta benetako dokumentu bat ez izan, garai hortako dokumentu bat ez izan, eta aipatzen da Ipuzkoan. Hori da, horien artek ezagutzen duen lehen dokumentua Gipuzkoa hitza agertuko dena, horregatik aipatzen du hori. Eta berak ikusten duena da, antzinako dokumentutan gea desagertu egin dela.
Orduan, berak esaten du, hitz honen etimologia beraz zein da. Bueno, iluna da, baina esan dezakegu, bueno, badagola bordeleren inguruan, bazegola erromatar garaian talde bat, giza talde bat, hemen Ubiskos izena duena, bai? Eta Ubiskos hori Pliniok eta Ptolomeok aipatzen dutela, eta Gipuzkoa hori ez otere datorren hortik, Ubiskos hortatik. Hori berak egiten du, dituen datuekin alduen moduan, behintzat, Txilla Zaldibiaren eredua ikusita beste modu bateko interpretazioa da, ez da? Bueno, Lope Martínez de Isasti, Lezoarrak, honek ere historia moduko bat, historia, geografia, bueno, Gipuzkoari buruzko berri bilduma bat egiten du, Gipuzkoako leinu nagusiak, etxe nagusiak, eta bar, eta 1625ean, eta hori ere etzan argitara eman 19. mendera arte, baina, bueno, horre baita ere aipatzen du, saiatzen da, zer esaten Gipuzkoari buruz, eta hau esaten du. Muchos desean saber la etimología de este nombre Guipúzcoa, de dónde se deduce. No es fácil de declarar, por ser cosa tan antigua y tan pocos libros que tratan de ella. Un autor extranjero, haciendo breve descripción de Guipúzcoa, hoy en Artiburuzalidad, dice que su denominación es de una ciudad antigua, que se llamó así, y no refiere escritor alguno. Ez du aipatzen nondik ateratzen duen Ubiskos hori, hori esaten du Isastik. El bachiller Zaldibia, abogado que se hizo un tratado, dijo que Lepuzca o Guipúzcoa significa brava amenaza al enemigo, como si dijera nosotros te haremos pedazos. Y Bardulia, haciéndole el nombre vascongado, ez dela hizkuntza arrotz bateko izena, baizik eta euskerazko izena dela, quería decir mala porfía, que es lo mismo que beardu leia, por ser tan porfiados y constantes en la guerra, como lo da a entender esta dicción, leia, que es porfía. Orduan, berak benetan ez du proposatzen beste interpretazio berririk, baizik eta hartzen ditu aurretik dituenak, eta biak aipatzen ditu. Eta zergatik, Larramendik esaten duenagatik, ez da, Gipuzkoak, Larramendik aipatzen du Gipuzkoaren etimologia aurkeztea edo azaltzea oso zaila dela, ez da. Larramendi bere hiztegi irukoitze horretan ari da, euskararen inguruan, euskara nola ibiltzen den gure lurraldeetan, eta ari da lurraldeen izen horiek euskaratik datozela, euskal izena direla defendatzen. Eta hau esaten du, Araba eta Gipuzkoa ari dela, esaten du. Gipuzkoa, nada hay fijo de este nombre. Uno escribe Lepuzkoa, otro Ipuzkoa, otro Ipuzka, y ahora Gipizkoa. Y según mi sentir, se debería decir Gipuzkoa. Solo al nombre de Guipúzcoa no se le halla tan fácilmente el significado, sea Guipúzcoa, sea Lepuzkoa, sea Ipuzkoa, sea Puzico, si este nombre significa a Guipúzcoa en el instrumento del obispo Garcio. Este dokumentu batean horrela agertzen da, Puzico, San Sebastián de Puzico. Bueno, gero ez du aipatzen, agian beste nonbaiten aipatuko du, baina hau aipatzen duenean, edo proposatzen duenean zertaz ari da, putzuaz, nik uste dut hortik dijoala bere etimologia, bai? Beste, pixka bat, berak asmatutako edo bere interpretazioa da, ez du esaten zergatik, ez du lako benetan arrazoi zehatzik edo sendorik, ez da, teoria hori sostengatzeko, baina, esan egiten du. 19. mendean, Nikolas Soraluze historialariak, ari gera historialari pixka bat zientifikoen garaian, edo historialari zientifikoak azten diren garai horretan sartzen gera, 19. mendean, garai honetan, eta, Soraluzek naiz eta bere historia, pixka bat metodo zientifikoago batez egin, berak ere, jasotzen ditu beste interpretazio batzuk, baina berak ere bere poltsikotik ateratzen du interpretazioa besterik ez du lako, ez daukalako nondik heldu, ez da.
Eta esaten du, algunos escritores del otro lado del río Bidasoa dicen que Guipúzcoa significa Guyena de Francia. Según Isasti, significa brava amenaza. Según Larramendi, Egipuzua o pozo de la verdad. Gipuzkoa ikusi duguna? Bueno, Soraluzek adierazten du zergatik den. Egipuzua o pozo de la verdad. Según Moguel, derivado de Kiputza o Kipulza, lugar de cebollas. Según Cortés y López, el diccionario de la España antigua, se reviva el árabe Gui Passage, o passage, es aquí no la sango den, tránsito o pasaje, tomado del pasaje hebreo y del conjunto de las dos palabras Gipasachoa o Guipuzco. Y según Ozaeta Gallastegui, significa Egipuzia o sea, pozo de montes. Saiatu naiz Ozaeta Gallastegiren aipamena lortzen, baina gire bil naiz bere lanean eta ez du lortu topatzerik. Bueno, agian berak gehiago, pixka bat bere argumentuak eta gehiago landuko zituelakoan edo, baina ez dut topatu. Nosotros nos inclinamos a esta última etimología, que es la que mejor viene a significar la localidad, como demostramos poco más adelante, circunstancia a que generalmente tienden los nombres propios vascongados de esta clase. Hau da, nolabait esateko, lekua izen horrek lurraldea deskribatzen duela, alegia. Putzua eta putzua da leku umela, bustia, nolabait esateko, ezeguneekin, errekekin, eta hala ere, edo era berean menditsua dena, ezta? Hori da pixka bat, 20. mendearen aurretik, ematen zezkion, hauek dira ematen zezkion interpretazioak edo, bai? Gorosabelek ere jasotzen du, eta berak ere egiten du horlako bildumatxo bat. Gorosabel ere, nik Soraluzekin batera, baina batez ere Gorosabel da Gipuzkoako lehen historialari zientifikoa, bai? Bere garaiko korronteen arabera lan egiten du, eta lan egiten du dituen iturriekin, ez direla gaur egun ditugun iturriak, ez da gutxiago ere, baina bai lantzen ditu oso modu fidelean eta garai hortako metodoen arabera, bai? Eta, berak aipatzen duena da, no es mejor conocida la etimología del nombre de Guipúzcoa dado a esta provincia, según declara el título primero de la recopilación de sus fueros y ordenanzas. Así es que Esteban de Garibay dice que no está entendida la causa de dónde le pudo resultar este nombre, aunque no carece de misterio, según él mismo, el que esta provincia y la vecina de Guyena en Francia tengan en sus voces un mismo principio. Guipúzcoa, Guyena. Oyenart, al paso que también confiesa la oscuridad de esta denominación, forma la conjetura de que pudo haberse derivado de los viviscos, pueblos de la Aquitania, cerca de Burdeos, poco distantes, dice, de Guipúzcoa. Gabriel de Henao se declara igualmente en el caso de no poder ilustrar este punto y rebate la conjetura precedentemente indicada de Oyenart con respecto a la procedencia de aquel nombre. Larramendi, en el prólogo del diccionario trilingüe, manifiesta también que el nombre de esta provincia no se halla el significado, sea Guipúzcoa, Lepuzcoa, Guipúzcoa o Púsico. Solamente en el Diccionario Geográfico Histórico de la España Antigua, publicado por Miguel Cortés y López, se intenta explicar la etimología, que no la considero enteramente segura, aunque tampoco niego su exactitud. Redúcese a decir que el río Lezo, llamado antiguamente Pusico, de la voz hebrea passage o pasaje, y después por los árabes sui passage, pasaje, ¿no? Tomó su nombre en la provincia de Gipasachoa o Guipúzcoa. Hauek dira, ikusten duzuen bezala, hauek ere zekiten. Eta gaur egun ere, antzeko egoera batean gaude, asko aurreratu dugu, baina hitz pixka bat iluna. Gaur egungo filologoen ikuspegitik zer esan dezakegu hitz honi buruz. Hemen ere eztabaida badaukagu. Hau da, ziurazki azken argitarapena Gipuzkoako etimologiari buruzkoa, Gipuzkoako herrien izenak eta ikertzen ditu edo aztertzen dituzte Salaberrik eta Zalduak. Uste Zaldua bera honi buruz dituzela, ezta? Nik uste berak askoz ere hobeto azalduko zuela
aipatzera noana, baina nik laburbilduz, berak beren ustez, hauen ustez, Gipuzkoa hitzaren atzetik gentilizioa dago, bai? Hau gizatalde batek bere buruari edo ematen dion izena, bai? Nolabait esateko. Eta esaten du, gure ustez gentilizioa dagoela probintziaren izenaren oinarrian. Hortaz eta laburtuz, Gipuzkoa koronimoak hastapenean Giputzen lurra, Gipuzak bizi diren lurraldea adierazukeen gure iritzian. Oda Gipuzkoa, koa hori, hori argiagoa da gaur egun, bai? Atzizki horrek adierazten duelan leku bat, ezta? Gipuzkoaren lekua, hauen ustez. Eta, interpretazio hau edo, Michelenak ere proposatutakoa da. Eta, gero ikusi dugun bezala, David Petersonek ere, bere azken urteetako argitalpen batean ere, pixka bat interpretazio hau landu zuen. Elena Barrenak ere, bera historiaren ikuspegitik ere, interpretazio hau segitzen du, eta horren inguruan egiten ditu bere ikerketa arkeologikoak ez, historiografikoak edo historikoak gizarte antolamenduari buruz. Hau da, esaten duena da, Gipuzkoako lurraldea oinarrian lurraldeari atxiki gabeko pertsona batzuk osatzen zutela, bai? Gipuzko horiek izan zirela, garai bateko hartzaileak kostaldearen eta barrualdeko mendialdearen artean transhumantzia bideetan aurrera eta atzera zebiltzanak urtaroen arabera eta bar. Hori izan berak proposatzen zuena eta 11. mendearen inguruan hasiko zela Gipuzkoa aldatzen eta herri finkoak eta sortzen. Hori beste baterako. Beste ikuspegien arabera Gipuzkoak deskribatu egingo luke, Gipuzkoa hitzak deskribatu egingo luke lurraldea, bai? Eta hemen jartzen dizuet, bere artikulua irakurritan nuen aspaldi, baina egun hauetan Valeriano Illarzak argitaratu egin du bere hipotesia nolabait modu divulgatibo batean edo egunkarian. Bere ustez, Gipuzkoa hitzaren erroa latinetik etorriko litzateke. Eta antzinako latineko kipus edo izango litzateke Gipuz horren aldaera, jatorrizko aldaera, eta horren esan nahia bere ustez, zepo, baila, ito, mojon, limite. Berak esaten duena da, zipus horrek zuen hasierako latinez duen adiera edo, esan nahia, mugan jartzen ziren mugarri horiek, nolabait esateko zirela. Eta horregatik, bere ustez, Gipuzkoak esan nahi duela mugan dagoen lurraldea. Hori da berak proposatzen duena, baina etimologia beti euskaratik ikusita, euskararen ikuspegitik ikusita, hitz arrotz bat mailegatuz edo sortuko litzateke. Eta noski, berak azalpen bat eman behar dio, ze bestela azalpen historiko bat edo ematen dio horreri, eta hor da nik uste dut hanka gehien sartzen duen alderdia. Zergatik, Gipuzkoa muga izan delako gaur egunera arte, eta momentu askotan izan da muga. Orduan, berak hautatzen du bat, erromatar garaiko muga, esan dezagun, Galia eta Hispaniaren arteko muga hori izango zela, Gipuzkoa hitza sortu zeneko garaian, nolabait esateko hori izan zela unea. Eta berak esaten duena da, Oiaso hiria zegoela muga horretan, aduana bat zegoelaan, eta beraz, Kipuz hori Irunen zegoela, hasiera batean, mugarri moduan edo. Eta hortik hasita, lurralde hori zabaltzen joango zen, denborarekin, bere ustez, ez dakigu noiz, baina joango zen hasiera batean Bidaso aldean, Oiartzu aldean eta zabaltzen, eta ondoren
Gipuzkoa osoraino iritsiko zen hitz hori edo adiera hori edo lurraldeari deitzeko modu hori. Eta azkenean, baina hortan kronologiarik ez du ematen, Gipuzkoa zena, Gipuzkoa izatera pasako zela, hori esaten du berak. Eta orduan berak, nik uste dut oso gogorra dela alde hortatik, berak esaten du, gentilizioa ahaztu behar dugula, eta berak argi dauka zein den Gipuzkoaren esan nahia, bai? Mugako lurraldea. Baina, Fausto Arezanak eta jasotzen dute baita ere beste interpretazio bat zerikusia duena. Bi puntutatik ondorio berdinetara iristen da Fausto Arozena. Eta berak esaten duena da, ipu berez, ez aipatu, Jarzak esaten duena da, hasierako ge hori berezkoa duela Gipuzkoak. Zaldua Salaberrik eta Mitxelenek bere garaian esaten zuten zalantzazkoa dela, ze Gipuzkoa gez ere nahiko goiz agertzen dela. Eta orduan, hor aukera egitea zaila dela bata edo bestea den. Arozenak esaten duena da, ge hori ez dela berezkoa, eta horrekin goratzen zate Oien Artek zer esaten duen, ezta? Oien Artek ere hori esaten zuen. Eta berak esaten duena da, ipu erro hori euskerazko beste hitz batzuetan agertzen dela, ez dela gentilizioa, baizik eta esan nahi propioa duen zer dela, izen arruntu bat, bai? Eta berak aipatzen ditu ipuru edo ipular hitzak. Eta berak esaten du horien esan nahia dela bazterreko larra, bazterreko zelaia, o bazterrean dagoen sail bat, ezta? Eta horregatik, bera interpretazio ere, horregatik esan dizuet bestearekin zerikusia duela, mugaldeko eremu batez ari dela, bai? Bazterrean dagoen zeozer, Extremadura moduko zeozer, edo marka, garai hartan ere erabiltzen den marka hispanikoa, gogoratu dezagun, Frankoen eta musulmanen artean zegoen eremu bat dela, ezta? Eta hori da Fausto Arozenak ematen dion interpretazioa. Nik gitu nahi nuke, eta agian filologoi txikituko naute honekin, baina bai proposatuko nuke adibidez, hildo honetatik jota badagoela baita ere beste azalpen posible bat agian. Eta adibidez, badugu 12. mendean Ieldo Bizkaia, toponimoa, eta hemen inguru honetan zegoena, 1141 Nafarroako, garai hartan Iruñeko erregeak, doaintza bat egiten dio katedralari, Iruñeko katedralari, eta ematen diola Igeldo Bizkaian dituen jabetzak. Eta ondorengo dokumentuetan badakigu, edo garai hartako dokumentuen arabera badakigu zer ziren jabetza horiek, eta ziren sarobeak, haien behiak eta gordetzeko sail batzuk, edo hori uste dugu, izan zitezkela, ez duelako aipatzen zehazmeat zer ziren, baina gaur egun garai hortako 12. mendeko toponimia ikusten duguna da, leku hauetan baserria daudela. Ondoren baserriak sortu ziren sail horietan. Eta denak ikusten duzue, bi hauek Muno eta kenduta, gainontzekoak hemen Igeldo mendiaren magalean daude. Eta bestalde, Pasaian ere, Bizkaia auzoa ere badago. Hemen Jaizkibelen magalean nola baita esateko, edo egian edo. Horregatik, baliteke baita ere, hori uste dut Elena Barrenak ere aipatzen duela, ipurdi edo izen horrekin zerikusia izan lezakela atzeko zer, ezta? Horregatik, Mitxelenak berak Bizkaia Bizkarrekin lotzen du, eta esaten du, eta zergatik hori, Roitek eztabaidatuko du, eta esango du, posible den edo ez, baina agian, bai Gipuzkoa eta bai Bizkaia dira mendien atzean dagoen zerbait, ezta? Mendietatik bera, itsaso aldera dagoen eremu bat. Hor, nire proposamena. Edozein kasutan, bi ikuspegi daude, eta kontrajarriak dira, nola baita esateko. Bat da, endogenoa, hau da, Giputzek, edo bertako biztanleek bere buruari emandako izen horren
ondorio dena edo, bertatik eratortzen den esanahi bat, eta bestetik exogenoa, hau da, kanpotik beste norbaitek bertako emandako izena, bai? Bazterrekoa hartzen badugu, bazterreko ikuspegi hori, erdigunetik ematen den esanahi bat da. Ezta erdigunea izan daiteke, aipatuko dut, Iruña adibidez, eta atzean dagoena, ikuspegi horretatik, Gipuzkoa litzateke. Exogenoen artean baita ere dago, jartzak ematen duen azalpena, adibidez, mugakoa, ezta? Kanpotik ematen duena, mugan dagoena, kanpotik emandako izena litzateke baita ere. Eta horiek izango lirateke gutxi gora bera bi korronte nagusiak. Aipatu delen David Petersonen lana, eta horreri buruz ere galdetu didate, erakusketa aurkeztu genuenean, esaten zidaten, haizu, baina badago lan bat, David Petersonek duela 10 bat urte argitara emandako lan bat, bere garaian Jose Angel Lema Pueyok jaso zuena Gipuzkoako historialarien elkarteak egin genuen Gipuzkoako historiaren sintesia liburu horretan aipatzen du. David Petersonek esaten duena da, 10. mendeko agiri batean agertzen dela leku izen bat, Burgos iparraldean, Gipuzare, edo Giputzare izena izango zuen herriska bat, historialariei pasazaiena konturatu gabe, nolabait esateko, ez direna jabetu izen horrekin, eta berak esaten duena da, Giputzare horrek, Giputza uri hortatik etorri litekeela izen hori, eta Giputzare horren izen nagusia nolabait esateko, bi hitzen elkarketaren ondorio izango litzatekeela, bata da Giputz, hau da, lehen esan dugun gentilizio hori, eta bestea uri. Eta beraz, bai Giputzare eta bai Gipuzuri Errioxan aurkitzen den beste toponimo horren jatorria izango litzateke, Gipuzkoarren herriska. Baina, nik esaten nuena da, ez dakit, ni nahi zinor esateko hori horrela den edo ez, oraindik ez dakigu gentilizioa den Gipuzkoaren oinarria, baino 2025an Gipuzkoa aipatzen da, eta hori da orain ospatzen ari girena. Eta ez dakigu Giputzare hori Gipuzkoarrez ari den edo ez. Zeren beste esanahi bat balu eta deskribapena izango balitz, lekuaren deskribapena, posible da Burgosen antzegoen leku bat deskribatzeko erabilitako izena izatea besterik gabe. Eta Errioxan ere bai, orduan, ez da iruditzen, berak daukan segurtasun horrekin aipatzeko zer denik. Baliteke, Giputzen herria izatea, baina agian ez da. Eta, esaten nuena, jartzaren hipotesian, egia esan nik uste oso ausarta dela garai harta Erromari buruzko egiten dituen interpretazioetan, batez ere esaten duelako, Estrabonek berak Gipuz hori izan balitz esango lukeela, ez da garai hartan existitu balitz. Hori gehiago izatea da, Estrabonek gauza batzuk esaten ditu, baina beste asko orain badakizkigunak ikerketari esker ez ditu esaten. Orduan, garai hartako geografoek datuak biltzen zituzten leku batetik eta bestetik, eta askotan nahiko hankamotz geltzen dira, edo, orduan ezin dira horrela modu kategorikoan nolabait esateko hartu, ez da. Orduan, gainera, euskerazko hitza ezpada, beste leku batzutan ere, sortzea bazegoen, Gipuz hori. Zergatik ez dago Galia eta Hispaniaren arteko beste leku batzuetan, eta gaina euskeraz hitz egiten den beste leku batzuetan toponimo hori bera, zergatik ez da sortu, ez da? Ez dauka, Balkana da, berak ematen duen azalpen hori azaltzeko ez du beste antzeko horik ematen duena da, esplikazio bat. Orduan, berak aipatzen duen hori Balkana izango litzateke. Ez daukagu konparatzeko aukerarik. Eta bestetik, garai hortan, esan dezagun, Germaniako limes hori edo Britainiar Irletako limes hori kenduta, limes edo muga hori ez da leku konkretu bat edo harresi bat edo dorre bultzo bat. Garai hartako
mugak ez dira gaur egungo muga bezala. Hori da, aro berrian, estatuak garatzen doazen denean, beren arteko mugak zehazten hasiko diren unea, ez? Eta garai hortan, mugez ari gerenean, ari gera eremu ez. Bai? Beraz, ez dakit, adibidez, ez dakit gerago aipatzen dudan, baina Oiaso Irunen dago. Bueno, horrek zesan edu, Hendaia gauza ezberdina dela? Ala, gaur egun bai, baina gaur egun, guztiz ezberdina ez, baina ikusten ditugu ezberdintasunak. Gauza fisiko kartelak beste hizkuntza batean, edo matrikulak beste ere batekoak, edo bai, horrelako gauza zentzumenen bidez ikusten direnak. Garai hortan, egongo zen horrelakorik, horrela ikusiko zuten alde batekoak eta bestekoek? Ez dakit nik ze puntura arte garai hartako mugak ez ziren hori, eremu zabalago batzuk, ezta. Orduan, komplikatu ikusten dut, azalpen hori behintzat garai hartara arte eramatea, hori ez dut argi ikusten. Eta orokorrean, larramendik esandakoa, ez da beste batzuk errepikatutakoa, ez dago bat ere argi, eta nik uste dut oso zaila dela bi korronteetako baten alde egitea. Bueno, baina zertzen Gipuzkoa orduan, garai hortan, Gipuzkoa hori zertaz ari gara, ez? Izena saritu gara, orain izanaz. Zer da? Ematen du, segunda ze korronte erabiltzen dugun, bazterreko lurralde hori ez dela gauza oso konkretua. Bueno, erdiaroko Gipuzkoaz ari diren ikerlari gehienak, Gorosabeletik hasita gaur egun arte, ez daukagu datu handirik ere, zehatzagoak izateko, baina esan dezakeguna da, Gipuzkoa uste dugula, gaur egungo Gipuzkoaren erdi parteko eremu hau izango litzatekeela. Bai? Zergatik, badaudelako hemen eremu batzuk, ez zirenak Gipuzkoa, edo behintzat garai hartako agirietan agertzen direla Gipuzkoaretik aparte. Eta gainera, normalean hartzen dena da, irizpide moduan agertzen da, garai hartan ari dira finkatzen gotzaitegieen mugak, 11-12 mendean, eta garai horretan, uste dugu, garai horretan mugatuko zirela, existitzen ziren erakunde edo lurraldeetara, erakuntza edo erakunde politikoetara. Horregatik, uste dugu, Iruñeko gotzaitegiari zegokion lurraldea izango dela Antzinako Gipuzkoa. Bertan baldaudelako Gipuzkoari buruzko aipamen konkretoak. Hori da, uste duguna, baina mugak zertziren zehatzak ala lausoak. Hori da galdera. Badakigu adibidez, 1080 urte inguruan, Astigarribia hemen aurkitzen da, Mutrikuko parte da gaur egun, baina garai hartan aipatzen zen Astigarribia Interbizkaia Gipuzkoa zitoa. Gipuzkoa eta Bizkaiaren artean. Beraz, dokumentu horren ustez behintzat, edo horren hitzez hitz hartzen badugu, ez zen Gipuzkoa. Eta ez dagoen beste erakunde baten barruan, bazik eta solten norbait esateko. Bestalde badakigu inguru honi guztiari markina esaten zitzaiola. Edo behintzat, bertan sortzen diren hiribilduak aipatzen direnean, markina de Suso, de Iuso, Villaviciosa de Markina, horrelako hitzak aipatzen dira, gaur egungo markina geanean, Eibarrez, Elgo Ibarrez, eta bar. Orduan, marka, lehen esan dizuet, marka horrek esan nahi du mugako lurraldea. Eta, segurazki, ez egigu data zehatza, baina Durangoko Antzinako foruan, data zehatza ez dakigu, baina uste dugu Nafarroako Antxo Zazpigarrenaren dokumentua dela, foru horretan aipatzen da, Bizkaiako jauna zen, Durangaldeko jauna, eta akordio bat du edo, behintzat hori adierazten du dokumentuak, bere deiari erantzuteko eta gerrarako zerbitzua ematen dutenean Durangarrek
gehien jota, Elosuko gazteluraino joango direla bere udalostean. Oda, Durangoko biztanleak gehienez lurralde horreraino mugituko direla, ezta? Eta ez haratago. Horrek zer adierazten du, nik uste dut, ikusita Elosuko gaztelua Bergararen mugan dagoela, eta Bergara badakigu Aran batzela, garai hortan bazuela bere nortasuna eta izaera Aranak, Bergarako Aranak edo Bergarako lurrak, segurazki Bergarako lur hori bazegoela edo Bizkaiko jaunarekin, bueno, ez dakit bere boterepean edo, baina bai bazuela Durangaldearekin nolabait esateko lotura bat, eta agian ez Gipuzkoarekin. Orduan, bueno, badakigu ondoren ere, badaudela lurralde batzuk ez direla berandu arte Gipuzkoa izango, adibidez, Oñati adibidez, eta bar, ez da. Orduan, bueno, pixka bat badakigu gehiago Gipuzkoa zerretzen pista batzuk baditugulako, kontrakoa baino, ez da. Eta bestetik, ekialdeko partea ere, ez da hartzen Gipuzkoako parte. Eta horregatik, jartzak ematen duen azalpena, hau da, Kipuz hori iruntzela eta ondoren zabaltzen joan zela, justu hain zuzen kontrakoa, ez da. Gipuzkoa, jatorrizko Gipuzkoa hau izango litzatekeelako. Baina hala ere, zertzen Gipuzkoa. Orduan, gauza finko bat, konkretua, badakigu jaun bat bazuela, ez da? Gartzia zenariz, Gipuzkoako jauna zen, senior Gipuzkoa, ez? 11. mende hasieran. Orduan, izango zuen bere izaera propioa, baina mugak bat zituen, muga konkretu batzuk, ala zertzen, Aran desberdinen batura bat, ez dakigu. Agian elementu geografikoak izango zituen muga, bai? Ez dakigu. Printzipioz izan daiteke, baina ez dakigu zehatz-mehatz. Agian bere eragin esparrua etzen hainbeste lurralde bat, baizik eta pertsona batzuk. Berari, Iruñeko erregeari fideltasuna zortzioten leinuek eta gizataldeek bera zuten gobernadore nolabait esateko, ez da, garai hartan. Eta agian hori da bi lurraldeen arteko lotura. Eta Gipuzkoa zertzen zaila izango da zehaztea, egia esateko. Batez ere adibidez, 12. mendean Tota Gipuzkoa ere aipatzen delako. Tota baldin bada, badakigu zer den Gipuzkoa, eta aurretik aipatzen zenean, agian ez zen guztia, ez da. Hor, azkenean interpretazioetan ari gara, ez dakigu zein zen idazti zuenaren asmoa, eta askotan gehiago egiten dugu imaginatu eta interpretatu. Eta orduan noiz sortu zen Gipuzkoa, eta hau bai dela benetan erantzuteko galdera zaila, ez da. Bada, horretik ere aintzinako jakintxu hauek, Zaldibiak eta aipatzen zuten Baskonia, Bardulia espreski, baina badakigu gaur eguneko Gipuzkoa hori erromatarren garaien hasieran mintzat hiru jendarte edo ez dakit hiru triburen artean banatzen zela, ezta? Baskonia zela ekialdeko partea, Bardulia erdialdekoa eta Karistia Deba Arana. Horregatik, uste da baita ere Gipuzkoaren hasierako nortasun hori, erdialdeko lurralde hori, aintzinako Bardulia horren oinordeko izango dute zen edo. Orduan, ez dakigu, zer ez dakigu, Bardulia horrek oso luzera egin zuen denboran, erromatarren gainberaren ondoren eta aintzinaro berantaigarrian ere jarraitu gote zuen, edo ez dakigu. Eta orduan Giputzak, beraz, gentilizioa balitz, ez dakigu noiz agertzen diren Giputzak. Hortan, jartzak arrazoi du, nolabait esateko, noiztik ematen zaie hitz hori, edo izen hori Gipuzkoarrei. Ez dira barduliarrak, baina noiz aldatzen da haien izena, ez da. Eta bestetik, mugaldeko lurralde bada, noiz hasi zen lurralde hori muga izaten? Momentu ezberdinetan izan daiteke. Erromatarren garaian nik ez dut ikusten oso, ez dakit, muga horrek ez duelako benetan esanai politiko hori, nolabait esateko, ez da gatazkagune bat, ez da, hor zaila ikusten dut. Aintzinaro berantiarrean gehiago, egokiago ikusten dut, adibidez,
Juanjo Larreak egiten du, publikatu dituen zenbait lanetan ikusten da, ez? Baskoiek batez ere duten papera Frankoen eragina dutela, eta baita ere bisigodoen kontzilioetan eta politikan parte hartzen dutela, noiz behinka, ematen du bereiek ere sartzen direla bisigodoen arteko gatazka politikoetan, eta abar, orduan, baliteke, garai hortako muga zabal horri buruz aritzea, ez? Edo interpretazio hori garai hortan ematea eta izen hori ere garai hortan garatzea. Eta baita ere, 8. mendetik aurrera ere, izan daiteke, bai? Iruñatik haratago dagoen lurralde bat, bazterrekoa, eta bar. Baina, ez daukagu, non heldu ez daukagu oraindik egia esateko. Ez dugu lortuko holako arrizko, ez dakit, miliario batean izena agertzerik, orduan zaila izango da, horretara iristea. Ondoren, pixkat bizkor egiteko, 14. mendean sortzen da Gipuzkoak gaur egun duen, ez dakit, profilaren edo lurralde tasunaren oinarria, ezta? Ez dakigu ziur ze pasatzen den Gipuzkoarekin erakunde politiko bezala 13. eta 14. mende hasieran eta bar, aipatzen da dokumentuetan, baina ematen du badaudela holako batzarrantzeko batzuk, Jose Luis Oreiak hori uste du, baina ez dakigu ziur zeintzuk diren Gipuzkoako erakundeak, eta horregatik zaila egiten zaigu. Hitz horrek 11-12. mendetan duen esanahi hori gero mantentzen zen edo ez jakitea. Baina badakiguna da, 1375 eta 97an Gipuzkoako anaidiak edo ermandadeak indarra hartzen duen momentutik aurrera, Gipuzkoa osatuko dutela lehen Gipuzkoa ez ziren zenbait herrik, eta orduan sortuko dela, nolabait esateko lurralde berri bat. Aurrekoaren izen hartuko duena eta oinordekoa dena, baina zabalagoa izango dena, ezta? Azkeneko nolabait esateko batuketak edo azkeneko gehikuntzak, Lehintzarana eta Oiartzun izan ziren 16. mendearen hasiera inguruan, eta Oñati 1855. Ondoren ere muga bazen Gipuzkoa, eta hori oso argi dakigu, eta Gipuzkoarrek nolabait esateko harrotasunez esaten zutela ere badakigu. Ze beren politika, Gipuzkoako erakundeen politika eta Gipuzkoako leinuen politika 16. mendetik aurrera oinarrituko da muga izaera horretan. Eta bereik muga erabiliko dute Imperio Hispanikoarekin edo Monarkia Hispanikoarekin duten harremanetan. Hori izango da, Gipuzkoarrek aldarrikatzen dituzten askatasun horien oinarria, mugako izaera hori. Eta hortik dator kapabetasuna edo noblezia, Gipuzkoaren noblezia hori, aitonen seme direla, hori 16. mende aurretik mendearen ondoren, aldarrikatuko dute normalean Gipuzkoarrek, baita Bizkaitarrek eta baita Baztango biztanleek eta abar. Orduan, lurralde honek badituela zenbait zama, nolabait esateko, ez duela nekazaritzaren ikuspegitik ez duela gari asko sortzen, eta bar, eta gainera mugan dagoela, eta horregatik nolabaiteko laguntza merezi duela. Gainera, Gipuzkoak berak bere zerbitzua eskintzen diolako koroari, muga zaintzea, eta gainera armak eta gudauntziak sortzen ditu, orduan, eta gainera marinelak ere ematen dizkio Monarkia Hispanikoari, orduan, ikuspegi horretatik, hor dago, diskursoan, erretorikoki hori muga izaera hori onartzen da eta aldarrikatzen da. Horrek ekartzen duena da xenofobia, gaur egun ikusita xenofobia. Oda, judutarrak eta hemen judutarrekin sekula ez dela izan, eta beraz, odolgarbikoak ginela, nolabait esateko, musulmanak ere ez zira iritsi, ez da erromatarrak, ez da bisigodoak ez inork, Gipuzkoa ez duela inork sekula konkistatu, eta horregatik, etzela hortik aurrera ere, odolgarbikoa etzen inor sartu behar Gipuzkoan. Eta horrek, garai hartan, xenofobia gaur egungo ikuspegitik ikusita, jarrera xenofobiko bat garatu zen. Ez guztien artean, eta nahiko paragogikoa da, adibidez, Loiolako Inazio santua, San Inazio,
bueno, jesuiten konpainian, nahiko eztabaida egon ziren gai honi buruz, bazuden batzuk, gainera generalizatera iritsi zirenak, Lainez eta abar, aintzina, bere ingurasoak eta abar, judutarrak izan zirenak. Eta orduan eztabaida sortzen da, jesuiten arteko borroka daude, 16. mende bukaeran zehar eta abar, eta batzuk esaten dute, odolgarbikoa bakarrik sartu behar dutela konpainian, eta orduan beste horiek ez dutela lekurik, ezta? Judeo konberso edo horiek, eta berez San Ignaziok ez zuen inoiz konpainia sartzeko irizpide edo muga bezala jarri, odolgarbikoa izatea. Orduan, kuriosoa da, Gipuzkoako patroiak, ez behintzat, dakigunez, ikuspegi xenofobiko hori gaur egungo ikuspegitik, ez izatea. Nortasun bat garatzen da, ezta? Muga horren inguruan, foruen inguruan, eta lurralde honek koroarekiko duen harremanean. Eta 1620 inguruko dokumentu honek horrela esaten du. Y que preciándose de lo que les obliga su nobleza, de que se deriva tanta en estos reinos, están siempre con sus armas en defensa de la entrada de naciones extranjeras a estos reinos, para acudir con suma presteza, como suelen a las partes, y que en las ocasiones ordinarias de nuestro servicio de mar y tierra es notorio la particularidad y efecto con que la dicha provincia y los de ella, con estímulo de su nobleza, han acudido y acuden con tanto fruto a nuestro servicio, empleándose en él la sangre, vida y hacienda, por lo que han sido siempre tan honrados y estimados de las personas reales como se sabe. Defendatzen dute, Gipuzkoak duen giltza dela, lurralde bezala, eta bertako biztanleen ikuspegitik, prest daudelako edozein momentutan haien lurraldea defendatzeko. Eta noble bezala ere funtzio hori dutela, gerra egiteko funtzio hori. Eta bestetik, garai hartako Gipuzkoako jarduera nagusiek, burdingintzak, burdingintza eta armagintza elkarrekin doazen jarduera dira, itsas ekonomikako adar desberdinak, ontzigintza, itsas lapurreta, azkenean merkatari batzuk ere hortan arituko dira gerra garaian, merkataritza ere dira nolabait esateko imperioaren zerbitzurako elementuak, ezta? Eta hori da bereien aldarrikapena garai hortan. Ondoren, batez ere foruen galerarekin eta foruak ez baian jartzeak eta liberalismoak ekarriko duen zentralismo horrekin, sortzen da beste nolabaiteko ikuspegi bat, nortasun horren beste interpretazio bat, ezta? Hartzen direna da, garai bateko nortasunari buruzko mito edo ezakit nola esan, diskurtsoko elementu horiek, eta erabiltzen dira, zabaltzen dira ez ja bakarrik Gipuzkoara, baizik eta Euskaldunei, Euskaldunen nortasunaren adierazle dira, foruak, hau dira 1929an Sertek Santelmorako egindako markoak, hau da, Alfontso Zortzigarrena Gipuzkoako foruak zinpetzen edo, hau da, beste asmakizun bat, nolabait esatzeko, inork ez daki, garai hortan foruak horrela bazeuden, nolabait esateko Gipuzkoan, baina ez dakigu berez, Alfontso Zortzigarrenak Gipuzkoa konkistatu egin zuen armen bidez, orduan, bazegoen korronte bat, 17. mendetik aurrera, Gipuzkoa, esan zuena, Gipuzkoa, akordio baten bitartez edo entregatu edo batu zela Gaztelara. Orduan, interpretazio hau da pixka bat korronte horren ikuspegitik, ez? Gu batu ginen nahi genuelako eta aukeratu egin genuen, ezta? Gaztelako erregea. Bestetik dago ontzigintza, hemen ikusten ditugu antzinako galeoiak eraikitzen, itsas marinelen historia eta epopeia horiek, ezta? Elkanorenak eta Urdanetarenak eta bar, eta hemen santuen herri bat, ezta? Euskaldun fededun ideia hori adieraztera emanez edo. Eta pixka bat horiek izango dira, Gipuzkoan zeuden mito horietatik, Euskal Herri mailan Euskaldunei emango zaizkien merituak edo,
nolabait esateko ezaugarriak. Eta bueno, gaur egun, Gipuzkoa badakigu zer den, ez? Lurralde bat da, baditu bere mugak, baina eta baditu bere erakundeak, eta bere erakunde horiek berreskuratu ziren, bai? 1978an, aintzinako erakundeen ondorengo moduan edo. Eta hori, baina nortasun gipuzkoarrik badago, hortaz, aritu ginen erakusketa prestatzen ere ginela, pixka bat hausnarketa hori nahi nuen egin, eta gaur egun zer da, badakigu 16. mendean zertzen gipuzkoara izatea, baina gaur egun zer da. Eta agian ez daukagu beharrik, ez da, horretarako, batek esaten zidan, gipuzkoara izatea da, istripu bat. Jaio zintezkeen Gipuzkoan edo Norvegian, edo pixka bat, historiaren ondorio, baina ez daukala horrek beste eraginik, ez da. Batzuk, erakundeak ere, erakunde horien kontra ere badaude, diputazioen kontra, aldundiek duten, eskuduntza horiek eta, deusestearen alde daude, eta autonomi elkarteek berreskuratzearen edo eskuratzearen alde daude, edo zuzenean zentralismoaren alde. Orduan, badago, korronte ezberdinak badaude, ezta? Garai bateko jarduera ekonomikoak, burdingintza eta itsas mundu hori gainbeheran dago baita ere. Egia da, Gipuzkoak baduela industri sare bat, eta gainera, bere historiagatik eta Arabak eta Bizkaiak ez bezala, bere lurraldean zehar nahikoa zabalduta dagoen industria sare bat da, eta ez da. Bueno, bere ezaugarriak ere baditu gure lurraldeak, ez da. Gaur egun, esaten dugu ez, Gipuzkoan zer, Donostiak, zer, turismoa, gastronomia, hori dira gure erakartzeko propaganda hortan, horiek aipatzen ditugu, ez da. Eta gero, kirolak, erreala. Zer esango genuke, zer da Gipuzkoar guztien amankomunean dutena, reala. Ni Gipuzkoarra naiz eta atletizalea naiz, baina da istripu bat, hori bai dela istripu bat. Baina esan edetena da, adibidez, azken hilabetetan izan dugu beste polemika bat, eta da eskola kirolaren inguruan, ez da. Eta eskola kirolaren aldekoak esaten dute, eskola kirola martxan jartzeak ekarri duela, azkeneko Olinpiar Jokoetan Gipuzkoarrak izatea, Euskaldunen artean, kirolari gehien eraman dituztenak, ez, Olinpiar Jokoetara. Eta orduan hori pixka bat bestengatik desberdintzeko edo nolabait esateko, ez da. Baina gaur egun, ez dakit, agian norbanakoaren ikuspegia garatu egi daukagu, edo ez dakit, individualismo hortan gaude, edo gizarte bezala baditugu nolabaiteko nortasun horren elementuak edo. Pixka bat, aipatu nahi nuen besterik gabe hitzaldi historiko batekin nahi, bezik eta. Gero batek zer esateko badu honen inguruan, eskertuko nuke, nik uste dut, interesgarria delako, ez da, pentsatzea, Gipuzkoar bezala zer bere, ezakit, agian ez bereiztu, baina zer da gure nortasunaren oinarria. Edo behar dugu, agian ez dugu behar. Besterik ez zuen komentarioen zen gelditzen naiz. Eskerrik asko, Josu, eta norbaitek erasotu nahi badio bere galderari JK edo Gipuzkoarra izan eta atletizalea naizelako eraso nahi gau. Bai, hemendik ni saskibaloi-zalea naiz, así que igual hori igual futbol-zaleek erasotu dezatela. Norbaitek galdetu nahi du edo galdera edo online, internetetik ikusten egia eta... Zuzenean zaude. Beharrezkoa da Gipuzkoaren nortasuna bai. Gipuzkoaren bai gerturatu. Gipuzkoaren baino. Ez dakit beharrezkoa nortasun hori nabarmendu behar da. Batera garbi egin. Ez, esan dut, garai baten erakundeak izatea eta lurralde bat izatea horrek esan nahi batzuelako, ez? Atzetik bat zegoen ideologika bat edo
nortasun hori bere egiten zuten gipuzkoar guztiek ez dakit. Esan ezagun eliteek edo idazten zutenek bintzat baietz, ezta? Eta normalean, bintzat aktore politiko guztiek, ezta? Eta orduan, azkenean bihurtzen da, ez dakit, lurraldetasuna bihurtzen da, zeozer, emana datorrena, ezta? Gipuzkoa hau da, muga hau ditu eta erakunde hau ditu, eta puntu. Agian egon daiteke, horregatik esaten nuen, romantizismoaren garaian eta gehiago izango da, euskalduna izatea. Eta hor bai, badugu, igual errexago egiten zaigu, hizkuntza dugula, edo, ez dakit, elementu kulturalak, folklorikoak, ez dakit, nortasun bat, euskaldunen hitza, eta badaude, egin topikoa direnak, ez dut zertan oso eztabaidagarriak izan daitezke, baina badaude, baina, antzinako, ez dakit, txoko txiki honetako nortasun hori, Aizu, kanpotar baten ikuspegitik, ni arabarra, ni araban jaio nintzen, nik arabarra azterdan erraztakat, patatak. Baina, grazia egiten dit, porque nik begiratzen dudanean Gipuzkoa horuntz, kostalde ikusten dut, araban ezakau, eta zueke netako zuedak aztuten beste nolako paisai bat, ez dakit. Arabaren eta Nafarroaren paisai igual lurrak lauagoak dira nik zerakit, baserriak eta beste lauak dira zolan honetan. Eta kurioso bada ere, nik adibidez identifikatzen du pilo bat Gipuzkoa Sagardoakin. Ez dakit zergatik, txorakeri bada, aizue, baino esate dizuet benetan, ni ez Arabatik etorrita, igual, Araban nik zer dakit, igualdean egien ardo gehiago eaten da, baino nik nahiagoet Sagardo esate dizuet, benetan, baino ez da kontu identitario bat, baizik eta, ez dakit, bada gastronomian diferentziak, eta, diferentzioek bai politak dira. Eta gero bai, hau kurioso bada ere, igual zuek ez duzue arrotzat hartuko, baino Gipuzkera, euskalkia, esan nahi, diferentea da. Eta hori ez, esango nuke, zuen, agian ez da, zuen identitate kontziente bat, baino bazeate diferenteak. Zentzu baten edo besten, baina denaren, ez dakit, aspektu igual, ez da aspektu visual bat, ez da ikusten, ez da antzematen, baina zuen parte da, agian hain zuen parte da, ez duzutela ez da pentsatzen horretan. Nik adibidez aipatuko nituzke topikoak baita ere, ez da, Bizkaitarra baino igual bilbotarra, bere jarrera hori, ez da, arroputze estilo hori, baina, Bizkaian beste leku batutan ere ez dago, ez dakit. Edo, badude, baita ere Gipuzkoan eta Bizkaian badude herri antzekoak, Getariarrak nolakoa dian eta Bermeotarrak, edo Ondarrutarrak badute hori oso, ez dakit, kanpora ateatzekoa dira, ez? Oso, baina bai hori, bilbotar hori eta Gipuzkoar, ez dakit, esango nuke humilagoa edo, baina badago horrelako, eta beti azkenean futbolarekin lotuta, baina bai, ez dakite, bai, eta zuk esan duzunari lotuta, bai, baina Nafarroa iparraldean ere paisaia ere antzekoa izan daiteke, ez Arezon eta ez dakit. Zehoze galdetzeagatik, ez galdetuko nizuke ze iritzi duzun Euskalduntze Berantierraren gainean. Mila garan urtea baino lehenagoko kontuak dira, baina ez dakit, garbi daukazu. Ez duka garbi. Erromatarren garaian hemen zer gertatzen zen, zeltak ginen, hainbeste Arama eta Beizama eta kontu ikin, edo eta Euskaldunak ginen, ez dakit, abertzale hutsak. Enuke jakingo erantzun zehatzik ematea zaila da, Gipuzkoari buruz eman ez ditudan bezala, ezta? Zer esango nuke? Alde batetik, egon daitezkela kultura artekotasun fenomeno batzuk baita ere, izan daiteke pertsona elebidunak edo danetik dagoen lurralde bat izan daiteke. Ez dakit ziur zer esan. Erromatar garaiaz ez daukagulako idatzirik eta bar, ezta?
Antzinaro berantiarrari buruz, edo Euskalduntze berantiarrari buruz, esango nukena da, teoria bat dela, bai, hipotesi bat, eta aintzat hartzekoa dena, nik uste dut historialaren partetik aintzat hartu beharrekoa da, baina oso gutxi dakigu. Eta sortu da dauzkagun datu horiekin. Alde batetik daude datu filologikoak, nik horiek ezin dut eztabaidatu, baina bestetik daude datu arkeologikoak eta bar. Eta Gipuzkoarako adibidez oso urria dira. Orduan, bai ikusten ari gerena da, Gipuzkoa mailan 6. mendean, 7. mendean, panorama oso anitza dela. Bai? Euskalduntze berantiarraren fenomenoa batez ere aztertu da Bizkaiarekiko. Zergatik? Finagan eta Santimamine, San Mamesen ermita horren inguruan agertu direlako aldaietako erozketen antzeko elementuak, bai, burrukarako armak, aizkorak, ezpatak eta bar, eta ematen dute Pirineoren iparralderako iparraldera eramaten gaituztela, ezta? Hori dago alde batetik, bestetik dago filologikoki Bizkaira sortu omentzela edo hegoaldetik iparralderako momentu baten edo horrelako zer uste dut esaten dutela, eta biak lotuta hori esaten dute. Ze pasatzen da? Adibidez arkeologikoki erromatar garaian ere, erromatar garai guztian zehar ere, Akitaniatik influentzia asko dagoela. Ez bakarrik ezpatak eta bar, ez, zeramikak, erabiltzen zituzten ontziak eta merkataritzaren harremanak Akitaniaren eta Kantauri itsasoaren artean oso estuak ziren. Ikusten ditugu Iruña, Beleiara arte, baina batez ere Gipuzkoaren arloan eta Bizkaiaren gehienean Akitaniatik datozen, ustez, bintzat Akitaniatik datozen zeramika batzuk, ontzi batzuk, Santa Elena museoan ikusten daitezkeen ontzi horiek, lapiko horiek, horrelakoxeak handi datozela ematen du, eta horrek adierazten du harreman bat. Beraz, agian beste norbaitik esan lezake harreman hori aurrerako gogako dela, lehenengo mendean etorri zela euskara Gipuzkoara, adibidez, esan lezake, irizpide berdinak hartuta, hau da, pertsona batzuk agertzea Akitaniako modura edo Frankoen modura jantzita eta egotzita, esan nahi du horiek izan zutela pisu nahikoa haien hizkuntza baldin eta euskara bazen eta hemen hitz egiten ez bazen garatzeko. Beste adibide bat, bisigodoak hemen agintzen egon ziren, Iberia penintsulan agintzen egon ziren momentuan, haien hizkuntza ezarri zuten Espainian? Ez. Ez dakit, horrelako, esan edet, aldeko eztabaida egin daiteke edo kontrakoa. Eta nire nahiz, orain momentu honetan enuke jakingo esaten zein den hipotesi egokiena edo aintzat hartu behar dan edo ez. Esaten dute Gipuzkoaren partea, agian Iruñatik egindako evangelizazio baten ondorio izan litekeela edo, adibidez, 6. mendean Askizu auzoan bazuden eozketa kristauak. Beraz, esaten dizuet, oso anitza da Gipuzkoa garai horretan ematen duenez, eta hor influentziak izan daitezke momentu batzuetan beste batzu tamaina handiagoak, baina oso ez dakit luzea dira historian zehar, eta zeintzuk diren aldaketa kulturalak ere egiten dituztenak, oso zaila da, hori uste oso ziur egon behar garela hori beretan ziurtzat emateko. Nik akitaniarrak eta aipatu dituzu eta ez dago garbi ere akitaniarrek ze hizkuntza ikentzuten edo. Eta, akitaniera deitzen da, euskara zarra izan daikena, baina abaituak eta Martinez Aretak eta azkenean bakarrik konbenaen, Pirineo Garona jaiotzen den inguru hortan bakarrik jarri nahi dute. Baina, bisigodak aipatu dituzu eta beste nik, aspaldiko kontu bada, bisigoduak Italiatik botatzen dituztenean nolabait edo Italia ibileta gero, lurra ematen diete Garona inguruan edo Bordele inguruan, 4. mendearen inguruan edo horrela. Eta
Eta bosgarrenean, ja. Bai, Hori da, bai, hortxe. Bai, nik 200 eta pikoren Bai. izan. Kontua da, bisigodak, naiz da gero Tolosara aldera eta Narbona aldera eta jetxi gehiago, baina beraiek Bordelera eta Bieltz badituzte edo Garona garaiera hor bizi zirenak nora joan ziren. Hau da, bisigodoek pentsatzen horko jendea etorri otezan hegoaldera, esate baterako bisigodoen garaian, bisigodoei lur hori ematen baldin bazaie, ez dakit, batere daturik gabe. Bai, hortarako gaude, eta nik naiz justu espezialista horretan, baina esango nuke, lan ditudan gaiak eta ikusita, jende hau, ekialditik datorren jende hau, etortzen denean ez dute bultzatzen bertako jendea. Berien asmoa da, Erromatar inperioak duen egitura horretan parte hartzea, eta albadute, bertako momentu batetik aurrera batez ere, bertako eliteekin elkartu, eta agintzea, besterik ez. Eta nahi dutena, bertako eliteek nahi dutena da, agintzen edo bereien jabetzak eta mantendu, eta boterea mantentzea. Orduan, ez dut uste etortze horrek beste batzuk bultzatu zituenik. Haien artean, Bogladiumeko batailan eta Frankoek irabazen dutenean, haiek bota egiten dituzen lobait esateko, ezta? Eta beste eremu batera doaz, baina bertakoak mugitzen diren, ez dakit. Eta beste, esan duzun horreri buruz, konbena edo, horko horreri buruz, benetan dakiguna da, baduela ezaugarri kultural batzukan, eta beste batzuk hemen, baina herrian ze pasatzen ez dakigu, eta hori imaginatu egiten dugu. Orduan, ez dakit, auritzen egiten ari diren induzketetan zer agertuko balitz, txalo egingo genuke danok eta esango nuke, ostras, hemen daude, baina ez dakigu. Orduan, horrela eraikitzea hipotesiak, ondo dago, baina hipotesi moduan esan ezkero, nire iritziz bintzat. Eta bestalde, ez dakit, beste ez komentatu behar nuen, horren inguruan, beste gauza bat da, nik ez dut literatura guztia irakurri horren inguruan, baina bai adibidez, una historia de Baskonia edo Baskoniako historio bat agertu zenean izan zen nik uste dut gehien zabaldu zen momentua, hipotesi hori. Eta hori aipatzen zena zen, inguru horretan bertan, Pirinioen iparraldean agertzen zirela, guztiz erromatartutako pertsona batzuk euskaraz hitz egiten. Eta horrek ez du sorpresarik eragiten? Nola mantendu dute horiek euskara eta ez dakit, zergatik galdu zuten baskoiek? Ezaten dezakegu, modu berean erromatartu zirela. Orduan, zergatik batzuk galdu akitaniera o baskoiera hori famatu hori, eta beste batzuk hor azalpen asko falta dira, eta ez dituzte ematen nire ustez, nahikoak. Hortan, benetan, hori pixuzkoa dela esateko. Baina, nire iritzia da, eta nire hortan espezialista, baina nik hori esango nuke. Eta nola, zergatik bihurtzen diran, han guztiz erromatartutako pertsona batzuk, zibilizatutakoak, gerlari itinerante moduko batzuk, ez dakit, nik... Eta gero beste gauza bat, azkenean nire lagun batzek, entzinako lagun batek esaten zuen, gaur egun Coca-Cola edateak ez duela esan nahi inglesez egiten dugunik, ezta? Orduan, arkeologoen dokumentu idatzirik ez dago. Eta arkeologoek, daude, epigrafia horiek, baina hori kenduta ez daukagu Gipuzkoan ezer. Orduan, Valerio Beltesoni zago ez, oihartzungo hilarri edo estela hori, baina topatzen ditugun gauzen arabera ezin dugu esan hitz egiten zuten. Niretako hor badago muga bat oso zaila izango dena gainditzea eta ez dakit guk, baina beste batzuk agian jakingo dute erantzute, baina nik pintzat ezin dute gehiago zehaztu. Toponimia ere ez dela batere garbia, Gipuzkoan eta Bizkaian eta horrela, edo oso zeltikoa edo dala edo itxuraz, ez. Ez dakit ez aparte, grazia egiten dit, joain dela gutxi irakurri ditut, Abaitu eta Martínez Lareta dagoen azkeneko zeak, eta ematen du, ez dakit, hor konbena inguruan eta bizi ziren, ez dakit, 1000 pertsonak edo, azkenean inbaditzen dutela gaur egun Euskal Herria den guztia, Burgoseraino, ez dakit zer, eta zabaltzen direla, ez dakit, 1000 pertsonak eragiten dutela imperio oso bat, imperio basko oso bat. Gauza asko daude hor, adibidez, horren inguruko aztarnategiak daude Iruña inguruan, gutxi batzuk, gainera
bai Gaztelu plazan eta bai bestea Kondestable, plaza del Kondestabledor, eta beste bat uste badagoela baita ere, eta Finaga eta Alegria Durantziko aztarnategi horiek hilobiak dira, baina kristau kutsua dute. Bai? Edo izango dute, nolabait esateko. Ez dute zerikusirik aldaketarekin. Aldaketa beste gauza bada, hor daude, hamarnaka pertsona erortzita, haiek bakarrik, ez dago elizarik, ez dago ezer, eta batez ere gizonak dira. Hor, Azkaratek aipatzen du, eta esaten du, horrelako nekropoliak badirela Germanian ere, baina ez du azaltzen zergatik, ez esaten zergatik daude batez ere gizonak, eta batez ere aintzinenekoa diren ehorzketak gizonena dira. Orduan, horre interpretazio bat egin beharra dago, horrena baita ere, irakurketa bat. Zer dira, gizonak bakarrik etorri zirela, gerlarriak zirelako, muga aldera, muga zabal horretara etorri ziren, une konkretu batzutan, bertan ezarri ziren, baina hortik berein hizkuntza edatzera, nik uste horra azalpena falta direla. Ez dut esaten ez eta enau zutzen, jende asko zutu egiten dela, nire dut azalpenak ematea, eta pixka bat esatea, bitu, zen nik ere induzketak egiten ditut, eta nire garai hartako aztarnak ateratzen ditut, eta nik daukaten ikuspegia, igual beste batenarekin argitzea badago, ezta? Eta orduan nahi ditut azalpen horiek, agian gure Gipuzkoan egiten ari garen ikerketa horietan, argia ematerik badaukate, baina. Ikerketa genetikorik egin da aldaietarekin? Norekin? Aldaietako... Bai, genetikoak ez dakit, genetikoa bai, baina ez dute, uste dut eremu zabal batea erizagokion jende bat dela, izan diteke kostaldea, Kantabriar kostaldea, ez dakit. Ez dut uste oso nidakitela bintzat, ez dakit, ez da bai da gabe esateko zer eman zuten. Bertakoa direla, ez datozela herrinetik, hori bai, ez direla bizigodoak, Eta gero ez dakit egin zaien edo egingo zaien badago beste teknika bat, gaur egun erabiltzen dena, horren, gaztu zait izena, Hortzak begiratzen bai, dituzten. hori da. Hori klasiko bat da. Bai, orain munduzia hori nondik edaten zuten ura, ez da? Bai, hori da. Txikitan. Iturriek eta, ura iturritik edo iturburutik hartzen dugunean, lekuko konposatuak, mineralak eta hartzen ditugu. Orduan, horrelako proportzio batzuk leku bakoitzean ezberdina dira. Orduan, hori ikertuz gero, esaten dute, posible dela jakitea, pertsona horiek nondik izetozen edo non pasatuten bere bizitza, eta gar. Ez dakit egingo zaien, nik uste dut interesgarria izango litzatekeela hori egitea, beti ez ditu emaitzak onak ematen, hori arkeologian oso ohikoa da, horrela daude kontuak, eta Gipuzkoaren sorrera hor izan daiteke, mugalde horretan, agian bai, ez dakit, enuke jakingo esaten, ez dakit jakingo dugun, egia esateko. Dakiguna da 11. mendean bazela. Oso ondo. Bueno, galdera gehiagorik ez baldin bago, eskertuko diogu, zuei, zuen presentziagatik, eta ni esker Josuri hitzaldiagatik. Bai, ni esker. Eskerrik asko.